Kaixo denoi, hementxe gaude beste behin ere Lea Artibain eta Mutrekun aste osoan gertatu diren albiste nabarmenak errepasatzeko. Gaur iraiaren 12 da eta hasi egingo gara. Arpidedunek babestutako saioa. 8 egun eta gero Lekeitioko San Antolin jaiak amaitu egin dira. Ekintzaz betetako 8 egun izan dira eta herritarrak ondo baino beto ibili dira batean eta bestean. Antzar egunak beste behin ere jendetza batu zuen eta antzar jokoak zerezana eman zuen. Izan ere aurten estreinako lekeitiarrek polimerozko antzarra erabili dute. Koitxaduari agur esan ostean lekeitiarrek datorren urtera arte agurtu dituzte San Antolin jaiak. San Antolinetan jai giroa izan da nagusi Lekeition. 8 egun iraundute jaiek eta 8 egunetan hainbat ekintza eduki dituzte herritarrek. Horien artean arrakastatzuenak beti-betiko ekintzak eta kontzertuak izan dira. Horrela, Erramu Martikorenak eskainitako kontzertuak eta Doktor Deseo talde ospetsuak konpainiako elizan eskainitakoak jendetza batu dute. Antzar eguna ere jendetzua izan zen urtero legez. Aurten, polimerozko antzarrak zerezana ekarri du gainera. Izan ere, benetako antzarrekin alderatuz gero, polimerozkoak emozioa gehitu zion antzar jokoari. Benetako antzarragaz parte hartu zuten potinetako harrapatzaileek altxada gutxi egin zituzten. Berriz, polimerozkoagaz parte hartu zutenek nahiko altxada egin zituzten. Guztien artean, Mikel Ansolak egin zituen gehien. Urrengo egunak, ajegunak izan baziren ere, jai giroak ez zuen etenik eduki Antero Elizako kanpandorrera igo arte. Behin kanpandorrean zegoela eta agur esan ostean, Lekeitioko San Antolin jaiak datorren urtera arte agurtu zituzten herritarrek. Beste behin ere, San Antolin jaiak arrakastatsuak izan dira. Eta Gizaburuagako herritarrek ere Andramari jaiak ospatu dituzte asteon. Joan den asteburuan hasi ziren jaiak eta Martitzenean amaitu ziren. Bada egun guzti horietan Lea Baiarako herri txikia handi bihurtu da. Beti-betiko ekintzekin Oibarko Amaren egunean amaitu ziren jaiak Oibarko ermita inguruan. Azken egun horretan esaterako trikitiaren soinuagaz jai giroa izan zen nagusi. Inguruetako herri askotan egin legez, Andramari jaiak ospatu dituzte azken aste honetan Gizaburuagan. Herriko jai nagusiak domekan hasi baziren ere, Gizaburuagatarrek astelenean ospatu zuten jaietako egun handia. Astelenean, goizeko mesaren ostean, Josep Andoni eta Mikel Trikiteleriak girotu zituzten herriko txokoak. Trikiti soinuek giroa edertu alaitu ostean, herriko lehen txapel jaurtiketa egin zuten probalekuan. Oroar, adin guztitako herritarrak aurkeztu ziren. Denetara, 34 gizon emakume. Txapel jaurtiketan parte hartu zutenak, derrigorrean txapela probalekuko marra artean sartu behar izan zuten. Jaietako azken egunean, Oibarko Amaren egunean, herritarrak jai giroari eutzi zioten, eta lagun arteko giroan eta betiko elkintzekin agurtu zituzten jaiak. Aitzo Letxaburu preso politiko ondarrutarra Madrilgo Soto del Real espetxean dago. Ondarrutarra joan den astean estradietatu zuten Frantziatik eta ordutik gainerako presoekiko bakartuta dago. Oro har senideek eta presoak berak ezjakintasun egoeran daudela salatu dute. Izan ere, kartzelako arduradunek ez diete ezelako berririk ematen. Albiste honen harira, azken egunetan Ondarroan hainbat mobilizazio egin dituzte. Aitzo Letxaburu preso politiko ondarrutarra Madrilgo Soto del Real espetxeko isolamendu moduluan dago. Joan den asteko egunean, Espainiako Auzitegi Nazionalean deklaratzera eroan zuten ondarrutarra, eta arrez geroztik bakartuta dago. Senideek zapatuan bisitatu ahal izan zuten, haien esanetan nahikoa ondo dago presoa. Beste alde batetik, Etxabururen egoera salatzeko, elkarretaratza egin zuten joan den asteko egunean hainbat ondarrutarrek Alamedan. Estradiziorik ez, konponbide garaia da lemapean. Elkarretaratze isila egin aurretik, Etxabururen egoera zein zen argitu zuten. Espainiako Auzitegi Nazionalak ondarrutarra lehenbaileen epaitu nahi du, baina horretarako denbora tarte txikia dauka. Izan ere, Etxaburu Espainian estraditatuta edukitzeko urriaren 15 arteko epea du Espainiako Auzitegi Nazionalak.
Epe hori bete eta gero, ondarrutarra Frantziara eraman behar dute. Horrez gain, senideek eta presoak bizitzen ari diren ezjakintasun egoera ere salatu nahi izan zuten. Ibon Iparragirre presoaren etxeratzea eskatzeko Iparragaldubai plataformak bildutako 2005 sinadura aurkeztu dituzte Espainiako Auzitegi Nazionaleko espetxe zuzendaritzan. Sinadura horiek Ondarrako alkatea Argia Ituartek eta Rakel Elu alkateordeak aurkeztu zituzten. Besteak beste, eskatzen dutena legezkoa dela esan zuen Ituartek Madrilen komunikabide ezberdinen aurrean egindako agerraldian. Argia Ituarte eta Rakel Elu Ondarroako alkateak eta alkateordeak urrenez urren. Ibon Iparragirre preso politiko ondarrutarra etxeratzeko eskatzeko Iparragaldubaik plataformak bildutako 2005 sinadura aurkeztu zituzten Madrilen, Espainiako Auzitegi Nazionaleko espetxe zuzendaritzan, joan den barikuan. Preso ondarrutarrari 100.2 artikulua aplikatu eta zigorra etxean bete dezan eskatu zuten Ondarroako alkateak eta alkateordeak. Navalkarneroko espetxean dute preso Iparragirre eta asteon espetxe zaintzako epaileak bere kasua aztertu behar du. Argia Ituarte alkateak esan zuenez, ia zinezkoa da kartzelan tratamendu egokirik jasotzea, eta goitu zuen ez dela eskatzen legez tokatzen ez denik. Ituartek gogoratu zuenez, gaixo larriak euren tratamenduak behar dituzten moduan jaso ahal izateko egoeran egotea da legezkoa. Kartzelak horretan ez du bat ere laguntzen, esan zuen. Era berean, bi udal ordezkariek Castro espetxe zuzendariagaz egoteko nahi zuten, baina ez zuten harekin batzeko aukerarik izan, Kadizen zegoelako bisita ofizialean. Hala ere, Ibon Iparragirreren osasun egoera zein larria den jakinarazteko Castrogaz egoteko asmoak bere horretan jarraitzen duela agertu dute. Beste alde batetik, uda aurretik egin legez, Iparragaldubaik plataformako kideek Iparragirreren eskubideen alde elkarretaratzeak egiten jarraituko dute iraileko zapatu guztietan Alamedan. Horrez gain, urriaren 4an, Navalkarnerora elkartasun martxa egingo da, gaixorik dagoen preso ondarrutarrari babesa eman eta elkartasuna adierazteko. Mutrikoko udalak herrian enplegua sustatzeko hainbat egitasmo ipiniko ditu martxan udazkenean. Alor ezberdinetako teknikarien laguntzarekin, herritarrek non lan egiten duten aztertu eta gero, Mutrikoko udalak herritarren gehiengoak ez duela herrian lan egiten ondorioztatu du. Bada ondorio horiei aurre egiteko, egitasmoek enplegua sustatu eta aldi berean herriko ekonomia suspertzea izango dute helburu. Joseba Palenzuela Mutrikuko alkatea buru zutela, herriko garapen taldeak agerraldia egin zuen joan den asteko barikuan. Garapen planaren barruan, udazkenerako prestatu dituzten egitasmoen nondik norakoak aurkeztu zituzten. Bertan izan ziren, Marta Monarriz udal turismo teknikari eta garapen arloko koordinatzailea, Kristina Zumeta Debegezako garapen teknikaria, Janova Mari Eskurrena nekazaritza teknikaria eta Maria Txakartegi garapen taldeko teknikari eta balea elkartearentzat lanean ari den kidea. Adituen laguntzarekin, herrian pisu nabarmena duten sektoreak aztertu eta enpresak eta lanpostuak sortzeko dauden aukerak identifikatzea izan dute helburu. Denen artean, Mutrikun dauden lanpostuak zertan diren aztertu zituzten, eta egin dituzten azterketen arabera, mutrikuar gehienek herritik kanpora egiten dute lana. Horren guztiaren harira, 2014-2015 urte bitartean, herrian lan eta bizi deritzon egitasmoa ipini nahi du martxan Mutrikuko udalak. 2014-2015 garapen planak 3 ildo nagusi izango ditu. Alde batetik, ekintzaile berriak erakarri nahi ditu aurkeztutako proiektura, eta beste alde batetik, ekintzaile haiei formakuntza bat eskaini nahi zaie. Era berean, Mutrikuko udala ekintzaile horien bidelagun izango dela azpimarratu zuen Palenzuelak. Horrela ba, datozen hilabeteetan hainbat bilera deituko dituzte, herrian enplegua sustatzeko helburuarekin. Eta asteburuari dagokionez, asteon Mutrikura joko dugu. Izan ere asteon, bihar zehatz esateko, Kalbaixo jaiak hasiko dira. Mutrikuarrentzat jairik herrikoienak eta aldi berean preziatuenak dira, eta beste behin ere goi-goitik ospatuko dituzte.
Bihar Galbaixo bezpera izango da eta atzetik etorriko dira 3 egun ospetsuak. Galbaixo bezpera egunarekin bihar hasiko da jaia Mutrikun. Etzi, Galbaixo egun handia ospatuko dute. Horretan, Goitibera jaitsiera izango da eguneko hitzorduri garrantzitsuena. Kuadrilla bakoitzak nola edo ala muntatutako Goitibera Galbaixo gainetik herriraino jaitsi beharko du, ahalik eta itxurosoen. Eta nola ez, jaia Mutrikun izan da, sokamuturrak bere biziko garrantzi hartuko du beste behin ere. Domekan eta astelenean, arratsaldeko 6etan hasiko da sokamuturra, baina jaietako azken egunean, Pinastei egunean, eguerdian eta arratsaldean egongo da, urtero modura. Herritarrak arrantzale jantzita, Pinastei egunak portuko giroa alaituko du, eta herritarrek jai giroan eztanda egingo dute. Bateko eta besteko hitzorduekin, Galbaixo jaiak indartsu datoz beste behin ere. Gaurko zausia izan da dena eta albistegiagaz amaitzeko zorion agur egingo diogu tartea. Beraz, jarraian aste guztiko zorion agurrak ikusi ahalko dituzue. Gure aldetik gogoratu, datorren barikoan barriro ere zuekin egongo gara. Bien bitartean informazio gehiago aurkituko duzue Hitzaren papereko edizioan eta webgunean ere informazio argazki galeriak eta bideoak eskuragai dituzue. Beste barik asteburu nauki eta datorren astera arte. Zorionak, zure urte betetzean zorionak, da urte askotarako zorionak, belarritik tiratzean zorionak da musuak, zure